Kaixo family. Bueno, bizitzak aurrera egiten duenez, guk ere aurrera egingo dugu. Orain ikusiko dugu fitxetako 10. Ariketa, irakurriko dugu eta egingo dugu. Orduan, horrela esaten du. Zinkak azido kloridrikoarekin errazenatzen du, zink kloruroa eta hidrogenoa eratuz. Zinka metalez denez, ZN. Gehi, azido kloridriko, HCl, ematen du zink kloruroa, ZnCl2, eta hidrogenoa, HB. Vale? Hau da gure reakzioa, ikus dezagun. Daukaguna da, zink gehi kloruro, emateko zink kloruro gehi hidrogeno. Lehendabiziko pausoa gogoratu, doitzea. Dan horretarako behar dugu. Horretarako hemen behar dugu bi molekula HCl, edukitzeko hemen bi kloro eta bi hidrogeno. Eta honekin doituta egongo litzateke. Urrengo pausoa, molak adieraztea, bat mol zink, erreakzionatzen du bi mol kloridrikorekin, emateko bat mol, oza, mol bat zink kloruro, gehi beste mol bat hidrogeno. Masa molarrak dira 75,4 gramo moleko, zinkaren kasuan, kloridrikoaren kasuan 36,5 gramo moleko, zink kloruroaren kasuan 126,4 gramo moleko eta hidrogenoaren kasuan 2 gramo moleko. Orain masen proportzioak ikusteko egiten duguna da mol kopurua bider masa molarra. Eta horrela daukaguna da 75,4 gramo zink errazionatzen dutela 73 gramo kloridrikorekin emateko 126,4 gramo zink kloruro gehi 2 gramo hidrogeno. Egiaztatzeko dena ondo egin degula, masen batuketa egiten dugu eta bi kasuetan lortzen dugu 128,4 gramo direla. Hau da, masa kontserbazioaren printzipioa betetzen da, hau da, guk esaten dugun bezala, Lavoisier. Honekin, hau da gure araua, hau beteko da. Eta orain hartzen dugu galdera. Bale, kasu honetan daukaguna da 20 gramo zink eta 200 mililitro azido kloridriko 6 molar, hau da 6 mol litrokoa daukana. Bueno, idatzi erreakzioa doituta egin dugu. Zein erreaktibo agortzen da? Gogoratu, agortzen den erreaktiboa gure mugatzailea dela. Orduan, ikusteko zein den, daukagu kantitate hauek, 20 gramo zink, eta daukagu 200 zentimetro kubiko kloridriko 6 molar. Baina ez dakigu zeinek agintzen duen erreakzioan, bale? Orduan, ikusi behar dugu zein den lehendabizi agortzen dena. Horretarako, begiratzen dugu 20 gramo zink hauek zenbat kloridriko behar dute. Orduan, 20 gramo zink, masa, ikusten dugu zenbat mol kloridriko, hau da, bi hauek erlazionatzen ari gara. Beraz, egiten dugu bider bi mol kloridriko behar direla 75,4 gramo zinkekin erreakzionatzeko. Hau eginda, lortzen duguna da 0,71 mol kloridriko behar degula. Orduan, behar ditugu hauek. Jakin behar dugu ea kantitate hau daukagun. Horretarako, esaten dugu, bale, 200 zentimetro kubiko kloridriko 6 molar, zenbat mol daude bertan? Hau da, 0,2 litro kloridriko, bale, nahi bat duzu, hemen HCl, baina ez da, puru, komertziala edo idatzi, bider 6 mol zati litroko disoluzioa. Horrek esan nahi du, 1,2 mol kloridriko daukagula. Beraz, 0,71 mol kloridriko behar ditugu 20 gramo zink hauekin erreakzionatzeko eta badauzkagu, esan nahi du hasiera batean kloridrikoa ez dela mugat, ez da mugatzailea izango. Baina egiaztatuko dugu. Horretarako begiratzen dugu 1,2 mol kloridriko hauekin erreakzionatzeko zenbat zink beharko genuke. Horretarako berriz ere bi hauen arteko proportzioari erreparatzen diogu eta litzateke 1,2 mol kloridriko dauzkagula, bai? Eta proportzio honetan erreakzionatzen baldin badute, beharko genituzke 29,24 gramo zink.
¿vale? Bat koma bimol klorhidriko hauekin erlazionatzeko. Baina ze gertatzen da, guk daukaguna dela 20 gramo zink. Eta ez daukagu hori, orduan, bi hauek lotuta, ikusten deguna da zink dela mugatzailea. Hau da, zink dela agortzen den erreaktibo. Eta soberan geldituko zaigu klorhidriko. Ez digute galdetzen, baina imaginatu, galdetzen digutena, eta zenbat klorhidriko geldituko litzateke errazionatu gabe, basan beharko genuke, bale? 0,71 mol klorhidriko behar dira, eta daukagu 1,2 mol. Orduan, 1,2 mol dauzkagula, ken erreakzionatzen dutena direla 0,71 mol, hau litzateke 0,49 mol, bale? Hoiek soberan geldituko lirateke. Zeatalean, esaten digute, ze hidrogeno volumena, 22 grado zentigradotan eta 765 milimetro merkurio presiopean neurtuta lortuko litzateke erreakzioan. Bale? Esan degun bezala, mugatzailea zink da. Orduan, kalkuluak egiteko zinkarekin jarraituko dugu. Bale? Beraz, abia puntua, hau da mugatzailea, 20 gramo zink dira. Eta galdera da zenbat hidrogeno neurtuta baldintza batzuetan lortuko dugu. Gogoratu, hemen erlazionatu behar duguna da mol kopurua masa honekin. Zeren eta mol kopurua ezagututa aplikatzen dizkiogu gure baldintzak eta lortuko dugu ze volumen betetzen dute mol hauek. Beraz, abia puntua da 20 gramo zink, eta kalkulatzen dugu zenbat mol hidrogeno lortzen den masa honekin. Hau da, erlazionatzen ari garena da zinkaren masa hidrogenoaren mol kopuruarekin. Bale? Bi hauek, berdez dauden hauek. Orduan, hemen egiten duguna da 20 gramo zink bider bat mol hidrogeno lortzen dela 65,4 gramo zinkarekin. Honek ematen digu 0,306 mol hidrogeno lortuko ditugula 20 gramo zink hauekin. Lehen esan dudan bezala, klorhidriko soberan, hor dago soberan, ez digu molestatzen, bale? Eta orain jakin nahi deguna da, mol kopuru honek zenolako volumena betetzen duen baldintza hauetan, 22 grado zentigradotan, direla gogoratu jarri behar degula kelvinetan, orduan, 22 gehi 273 dira 285 Kelvin. Presioa atmosferatara pasatzeko egin behar dugu presioa milimetro merkuriotan, zati 760 milimetro merkurio dela atmosfera bat. Eta gogoratu daukagula adierazpen hau dela P bider V berdin NRT, orain ezagutu nahi deguna volumena denez, kanporatzen dugu hemendik, eta lortzen deguna adierazpena da hau. Volumen, bale, hemen uste dizuet, hemendik V kanporatu, presioa pasatzen da bestaldera, orduan berdin NRT zati P. N da hidrogenoaren mol kopurua, hemen kalkulatu dugu. Bider R 0,082, hemen unitateak ez ditut jarri, baina lirateke atmosfera litro kelvin mol, bider temperatura kelvinetan, 285 kelvin, zati presioa atmosferatan, ematen digutena zati 760, bale? Eta horrela, ematen digu 7,50 litro hidrogeno baldintza hauetan neurtuta. Ados? Eta hau da dana, edozein zalantza baldin badaukazue mesedez iruzkinetan utzi eta erantzungo dizuet. Beste bat arte.